Bai, Getzoko alkatea, BBKko gizarte ekintzako zuzendaria, lantegi batueko ordezkariak, lagunok egunon guztioi. Bakarrik 3 hausnarketa, lehenik eta behin eskerrak emateko bai Getzoko alkateari eta bai BBKari proiektu hau errealitatean bihurtzeagatik. Eta lehen hausnarketa izan behar da hori, Jorgek esan duenez, Txemak esan duenez, elkarlana. Elkarlana, kasu hontan, erakundeen artean, Getxo eta Bizkaiko Foru Aldundia, erakunde pribatu batekin, BBK, eta baita ere, 3. sektoreko beste erakundearekin, kasu hontan lantegi batuekin. Hurrengo hausnarketa adierazteko nola pertsona guztiek desberdinak garela, pertsona guztiek kapaz garela eta pertsona guztiek laguntza behar dugu gure gaitasunak garatzeko. Eta hemen garatuko dira gaitasun horiek. Eta hurrengoa gure konpromesua, Bizkaiko Foru Aldundiaren konpromesua ezgaitasuna duten pertsonekin adierazteko.